Eguerdiko 12 eta laurden, borborka dago sukaldean Masterseko maila nagusiko lapikoa izan ere ligaskako azken jardunaldia jokatuko dute asteburu honetan zehar, gaur hasiko da Lekeition eta igandean Legution amaituko da eta honen bestez amaiera emango zaio liga fase luze bezain gogor eta korapilatsu honi. Lehenik eta behin, gogora ezagun, sailkapena nola dagoen une honetan, Zabala eta Mari Ezkurrena dira lider 3 punturekin, baina tantoa beraxagatik, 3 punturekin dira beste 3 bikote, Ezkurdia Iztu eta Altuna Imaz eta Jaka Zabaleta, eta 2 punturekin dira Larrazabal Rezusta, Artola Martija eta Elordi eta Albizu. Honen bestez, jardunaldia unoski erabakigarria da eta inor ez dago ez barruan, ez da kanpoan ere. Beraz, zirrara handiko jardunaldia izango da inolako zalantzari gabe, guia da kalkuluak eginak ditugu eta zuei alik eta modu zehatzenean helarazten saiatuko gara hemen apur bat kamera horrela xeago jarri dut apur bat hobeto ikusteko neuk ere. Eta beno, esan bezala, jardunaldia gaur hasiko da Lekeition, Artola eta Martija, Elordi eta Albizuren aurka. Beno, esan dugun bezala, Artolak eta Martijak 2 puntu dituzte, Elordik eta Albizuk ere 2 puntu dituzte, eta zein bikoterekin dute tanto aberaxa irabazia 2 bikote hauek. Beno, Artolak eta Martijak, Altuna Imaz eta Zabala eta Mari Ezkurrenen aurka. 2 bikote hauek 3 punturen jabe dira. Horrek esan nahi du, Altunak eta Imazek edo Zabalak eta Mari Ezkurrenak 2 bikoteetako batek galduko balu, Artola eta Martijak barruan egoteko aukera handiak lituzketela, baina gero kontuan izan behar da, Artolak eta Martijak ere beste 3 bikoterekin tanto aberaxa galdua daukatela. Bestalde, Elordik eta Albizuk Ezkurdia Iztu eta Jaka eta Zabaletaren aurka dute tanto aberaxa irabazia, baina esaterako 2 punturen jabe diren Larrazabal eta Rezustaren aurka galdua dute. Nenbestez, Ezkurdiak eta Iztuetak edo Jakak eta Zabaletak, Ezkurdia eta Iztuetak jada ez, horrek esan nahi du, Elordik eta Albizuk irabaziko balute, Ezkurdia eta Iztuetaren gainetik leudekela bai edo bai, eta Jaka eta Zabaletaren emaitzaren menpe. Nasmas handia dago hemen, eta beraz guazen partiden analisiekin. Hemen Artola eta Martija ikusten ditut favorito, iruditzen zait gora nabarmen egin duen bikotea izan dela, Aleiarrak eta Etxeberrikoak osatu dutena, Iñaki Artola azken partida hauetan nortasun handiarekin ikusten ari gara, Julen Martija ere atzean behar bada udako erdi partean edo izan zuen krisialdi horretan baino sendotasun askoz ere handiagoarekin, eta Elordi eta Albizuk berriz izan zuten euren gorakadatxoa, baina azken partidetan berriz ere bera egin dute eta ikusi beharko da, gaurko partidara nola heltzen diren, baina hasiera batean mintzat Artola eta Martija favorito. Eta honen bestez, sailkatzeko aukerekin egongo lirakenak. Bihar Lekeition, Altuna eta Eskiroz, Jaka eta Zabaletaren aurka. Ander Rimaz ez dago jokatzeko moduan, berriz ere eskuetako arazoekin eta hasi omen da Oiartzuarra, espero dugu azkar berreskuratzea, finalerdiak jokatu beharko balituzte edo datorren astean Nafarroa arenan izatea espero dugu Ander Rimaz, eta hemen Jaka eta Zabaleta ikusten ditut favorito nabarmen, eta horrek Altuna Imaz bikoteari gauzak asko zailduko lizkioke, baldin eta gaur Artolak eta Martijak irabaziko balute, jada eurekin, gehi Jaka jada eurekin, tanto aberaxa galduta lukete, eta gauzak asko zailduko litzaizkieke Altuna eta Imazi, aldiz Jaka eta Zabaleta barruan lirakeia ziur, bakarrik 2 bikoterekin dute tanto aberaxa galduta, 2 bikoterekin dute tanto aberaxa galduta Jakak eta Zabaletak, orain 3. izan lezakete, baina atzean Zabaleta askoz ere gehiago da Eskiroz baino, gainera Lekeitioko pilotalekuak
nik uste Zabaletari mese egingo diola, eta Jakari aurrean batez ere errematatzeko, eskerronekoa baita, eta atzean Zabaletak nabarmena egintzen badu, Jakak aurrean erraz amaituko du, eta Altunak, aurrekoan ere Donostian aparteko erakustaldia eman zuen, egia da askoz ere berme gehiagoko eta kolpe gehiagoko atzelari batekin, Rezustarekin, baina bersio hori edo oso antzeko bat atera beharko du aukerak izan nahi badituzte eta noski Eskiroz atzean egonkor mantendu. Horregatik Jaka eta Zabaleta favorito. Eta azken partida Legution, Zabala eta Mari Ezkurrena, Larrazabal eta Rezustaren aurka. Hemen Larrazabalek eta Rezustak derrigor irabazi beharra daukate, aukeraren bat izan nahi badute, eta Zabalak eta Mari Ezkurrena berriz galduta ere sailkatzeko aukera handiak lituzkete. Eta ikusi beharko da ea zer gertatzen den, jardunaldi oparoa da, geuretzako favoritoak horiexek, azken partida honetan Jon Mari Ezkurrena aparteko boladan da, une honetan, egia aurrekoan Artola eta Martijaren aurkapur bat gehiago kostazitzaiola, batez ere Zabalari, baina aurrean Jabik erritmoa ezartzen badu eta atzean Mari Ezkurrena Rezusta baino gehiago da, bainat ere jaitsiko da apur bat Larrazabali hor kostako zaio behar bada, eta ea zer gertatzen den, baina benetan jardunaldi zirraragarria, eta guk gaur gauean edo bihar goizean oraindik ez dakit ziur, baina Artolak eta Martijak Elordi eta Albisuren aurka jokatuko duten norgehiagoka horren analisia egingo dugu. Beraz gogoratu, gaurtik igandera bitartean, Masters nagusiko Ligaxkako 7. jardunaldia.